Mikel Mendizabal, Andoaingo musika eskolako zuzendaria. Gaur klarinete topaketa hemen, Zumea plazan eta klarinetista mordoa bildu gala. Berrehun eta berrogei inguruan gaude. 19 musika eskola desberdinetakoak etorri dira, baita Donostiko musika kontserbatorioa, Bilboko musika kontserbatorioko ikasleek bai. Eta bueno, gaur bildu geha lehenengo aldiz, ensaio orokorra egiteko, bakoitza bere partitura landu ditu 2 hilabetean zehar, bakoitza bere irakaslearekin. Eta gaur bildu geha lehenengo aldiz, gaur goizeko 10:00etan, eta bueno, hori eskeniko dugu gure lanaren emaitza. Repertorioa zabala, Bai, eta saiatu geha gauza desberdina sartzen bai. Andoaingo musikatik hasita, Larramendi eta Goiburu kalekirak. Sorpresa txiki badakau bukaerako eta orduan ezin duzu bain esan, baina hasieran gaude eta bestela jendeak entzun goit. Eta bueno, gero horretaz aparte mambo bat behar dugu, gitarra bari guztien bezala, mambo bat, Mozarten pieza klasiko bat, Vivaldirena, bueno bai, eska danetatik. Vale, esker, esko. Bai.